Bihar Bilboko udalak antolatuta eta mugikortasun astearen egitasmoaren baitan ospatuko da Bilbo kotxe barik. Bilduko udal taldetik berriro ere festa instituzional hauen inguruan dagoen hipokresia guztia salatu nahi dugu. Azken finean, hauek festa soil batean geratzen baitira. Instituzioen aurpegia zuritu eta benetako garraio jasangarria bultzatzeko inongo neurririk ezarri gabe. Urtetik urtera mugikortasun aste hau gero eta desitxuratuagoa dagoela eta pizkanaka erabat anekdotikoa den ospakizun batean bihurtzen ari dela uste dugu. Hiriaren albo batean kokatutako kale batera eramaten bai da edo kotxerik gabeko eremu batera. Biharko ospakizuna kotxerik gabeko eremu batean egiteak EAJak, udal gobernuak, gai honetan egin beharreko kontzientziazio lanarekin daukan begirune eza agerian geratzen dela uste dugu. Aste honetan zehar, komunikabideek adierazpen instituzional ezberdinak errepikatuko dituzte behin eta berriro. Ta garraio publikoaren eta bizikletaren erabilaren abantaiak azpimarratu baita ere. Baina adierazpen hutsak besterik ez dira izango, eta hurrengo astean erabat ahasturik izango dituzte. Eta hortik aurrera, udal gobernu honek, EAJak, ezarrita duen hiri ereduaren errealitatera itzuliko gara. Hiri bat, non erabakiak hartzen diren auto pribatua kalearen jaun ta jabe izan dadin, garraio publikoa edo bizikleta bultzatu beharrean. Bidegorrien sare murritza duena. Gogoratu behar dugu, Bilbo bidegorri sare gutxien duen hiriburua dela Hego Euskal Herrian. Gasteiz baino 6 aldiz gutxiago, Iruña baino 5 aldiz gutxiago eta Donosti baino 4 aldiz gutxiago hain zuzen. Hegoaldeko autobidea edo San Mamés berriako San Mameseko sarbidea bezalako azpiegitura erraldoiak edota TAO ordenazio neurriaren lehendabiziko 15 minutuak izateko neurri hori udal gobernuaren garraio publikoarekiko eta mugikortasunarekiko duen utxikeria agerian uzten dela uzten dugu. Bilduk koherentzia exigitzen dio udal gobernuari eta azkunari. Utz diezaiotela mugikortasun jasangarriaren defendatzaile sutsuak izateari. Urtean zehar, benetako garraio jasangarriaren aldeko egin beharrak kajoi batean sartzen dituztelako. Mugikortasun jasangarrirantz hurbiltzeko ondorengo neurriak hartu behar direla uste dugu Bildu taldetik. Auto pribatuaren mesedetan soilik aurreikusitako azpigitura erraldoiak berriz hausnartzea. Garraio publikoaren gaineko aginte bakarra esartzea. Garraio zerbitzu publikoa udalak berak kudeatzea. Txartel bakarra eta obariak errenta bazuko pertsonentzat. Bidegorri sare integrala eta seguroa izango dena. Bilboko gune guztiak lotuko dituena. Eta horretarako etxe bizitza, lan eta ikasketa eremuak lotu behar ditu. Bizikleta alokatzeko udal zerbitzua auzo guztietara zabaltzea eta bizikleta gehiago jartzea baita ere. Horretarako uste dugu ere ezinbestekoa dela metroko irteetara, tranbiako zein busetako geltokietara zabaltzea intermodalitatea bultzatzeko. Bestalde batetik, eta gai honekin harreman zuzena duen mozio bat aurkeztuko du Bilduk hilabete honetako udal batzan. Bertan, Bizkaiko garraio patxuergoari salneurri zerrenda bakarra esartzea eskatzeaz gain, garraio enpresa ezberdinentzat zonifikazio eremu bakarra esartzea eskatuko dugu. Neurri hau beste hiriburu batzuetan aspaldi ezarria dago, eta Bizkaiko herrialdeak gainditu beharreko handikap nagusiena da. Neurri hau esartzean, herritar batzuek sufritzen duten diskriminazioarekin bukatuko genuke. Egun txartel bat baino gehiago erabili behar dutelako beraien garraioetarako. Neurri honek gainera ez luke gastu handiegirik suposatuko. Ez behintzat beste azpiegitura horren beste saltzen diren azpiegitura batzuk baino. Beraz, txartel bakar hau errealitate bat izatea politikarien eta arduradun politikoen borondatean oinarritzen da. Borondate politikoaren esku dagoela uste dugu. Orain arte,
eremu honetan egin diren hainbat eta hainbat promesen ostean, bada garaia hitza betetzen hasteko. Eta hori da guk urrengo udalbatzan eskatuko dieguna. Eskerrik asko.